Informazio joera da. Martxoaren 4an Telecinco Telebista kateak Venezuelako bitarteko lehendakaritzat aurkeztu zuen Juan Guaidó. Martxoaren 29an berriz lehendakari arduraduntzat. Apirilaren 2an bere burua lehendakaritzat aukeratu duena zen eta apirilaren 6an Venezuelako oposizio burua, besterik gabe. Kazetaritza dinamikoa ala errealitatera itzultzea. Urte luzez, Kubako beisbol jokalariak liga handietan jokatu nahi bazuten, estatu batuetako legeek hauze agintzen zieten. Euren herrialdeko kirol erakundetatik urruntzea, bizilekua uhartetik kanpo kokatzea, Kuban zerga korreintzeari uko egitea, eta alderdi komunistako kideak ez direla dioen aitorpena sinatzea. Ez duzu inoiz alakorik irakurri prentza korporatiboan, ezta? Bai, irakurriko zenuten. Ordea, jokalari batzuek, ies egiten zutela, Kubatik aldia egiten zutela estatu batuetan jokatzeko. Urtarrian aldaketa historikoa gertatu zen. Altzortegi departamentuko lizentzia batek, Kubako beisbol jokalariak liga handietarako fitxatzeko baimena ematen zuen, eta aldi berean irabazien 100% Kubari ematea, oinarrizko kirola finantzatzeko. Zentzuzko portaerak bide laburra izan du ordea, apirilaren hasieran Donald Trumpek lizentzia indargabetu egin zuen eta. Edabide batzuek, ala nola, El Periodista Digital egunkariak, txaloka hartu zuten erabakia, beraren esanetan, horri esker galarazi egingo delako Kubako diktadura jokalarien bizkar aberastea. Eta gero, Kubako erregimenetik ies egin edo desertatu egiten dutela irakurtzen jarraituko dugu. Martxoan, Venezuelako sistema elektrikoak bi eraso handi jasan zituen, eta ondorioz, herrialdea argirik gabe eta batez ere urik gabe gelditu zen hainbat egunez. Europan maila handiko terrorismo ekintzatzat izendatuko zuketen hori. Venezuelan ustelkeriaren eta mantentze lanen gabeziaren ondorioa zela esan ziguten. Eta gehizur gehiago ere bai, adibidez, Caracaseko biztanleek gehiago ezinean ibaikultzatu batetik bildu zutela ura. Dena gezurra. Hautsita zegoen hodi bateko urredangarria eta garbia zen, edabide alternatiboek frogatu zuten bezala. Egunkarietan irakurri dugu Valentzian bi adingabe hiltzearen susmagarri nagusia beraien ama dela, agerraldi psikotikoak jasaten baititu. Goiburuak, ordea, gaiarekin zerikusirik ez duen beste kontu bat ere aipatzen du. Amaren jatorria eta ideologia, inmigrante mexikarra dela, gizarte ekintzailea eta ekologista. Desinformazioari gerra izeneko goiburua zekarren Espainiako ABC egunkariak. Errusiako, Txinako eta Iraneko edabideen aurkako alegatu bizia zen. Dena oso fidagarria, testua Atlantic Councileko ikertzaile batek sinatuta baitzegoen. Alegia, gaur egun Estatu Batuen Moskuko enbasadoreak zuzentzen duen zentro bateko ikertzaileak. Eta errusiarren desinformazioaren aurrean berriak zehaztasunik handienarekin emateko, ustez Kremlinaren egunkariaren arabera argazki bat txertatzea erabaki dute. Zoritzarrez, argazkia ez da Kremlinarena, Moskuko historiaren estatu museoarena baizik. Alderdi Popularraren aurreko gobernuaren polizia estolderiak Eduardo Inda kazetari ultraeskuindarraren esku utzi zuen Pablo Iglesias Podemos alderdiko liderraren informazio pertsonala, lapurtutako telefono batetik atera zutena. Eta nor gonbidatu zuen La Sexta telebista kateak gai hori argitzeko? Eduardo Inda, jakina, hala behar du. Poliziak hiltzen dituen ustezko gaizkileen organoak erabiltzea, zeniden baimenik gabe erabiltzea, proposatu du diputatu batek. Baina hori Brasilien gertatu denez, eta ez Venezuelan, Bolivian, Nikaraguan edo Kuban, eta diputatua Jair Bolsonaro presidentearen alderdikoa denez, ez gara enteratu ere egin. Ongi etorri, etorkizunera.